azkenik, eta nik uste dago, honek lotura duela baita ere zuen esperientzia eta borrokarekin. Laugarren elementu bat oso importantea eta beste hirurei eragikera eta forma ematera datorrena, eta da 21. mendeko datu nagusietako bat, edo zutabe nagusietako bat, eta iraunkortasuna. Honek, hau bai pelikula aldatzea dator. Pelikula aldatzea dator, eta bereziki euskal gizarte honetan, euskal gizarte hau bereziki gizarte aurrera zalea da zentzutxan. Eta gero adibide batzu jarri ditut, iraunkortasunean ikuspuntuakin zein da datu nagusia esatea. Mundua damakien martxan da, lertu egoa, ez da posible. Horma baten kontragoaz. Arazoa da, pentsatzea ez da kapitalistako zen ritmoan, edo estatu bat horrak bizidian ritmoan, ez. Zubietarrak bizidian ritmoan. Egin da bizi. Euskal Dudunok bizidian bizitza eta konsumo maila ritmoan ezin da bizi. Ez du baten den. Hori bat. Eta bestetik, batetik, planetaren behoketa eta kutsadura da iruketzen bat izizuela zenbat espezie desagertzen nahi dien induan urtero, orduero, aparte, kutsaduraekin eta gertatzen nahi dien behoketakin da gertatzen nahi gauza. Baina, guzti horiei momentuetan beste datu importante bat, gero eta gehiago hitz egiten dana, eta hemendik urte batzutara eta bereziki hamarkada batzutara seguru asko lehen gaia izango da. Eta da petroleo merkearen aroaren bukaera. Honek datu txiki bat ematen du, baina uste oso kerrezpa daude eta munduko ikerlari asko oso kerrezpa dago. Hemendik 5-10 urtea deno kontaz hitz egiten dago gara. Eta munduak neko desberdin izaten hasiko da. Osea, petroleoaren nolabait gailurra adirudi batzuk zerute pasada, ez batzuk pasatzea joalaria, eta hortik bera segurazko hasiko da petroleoa, oraindik petroleo asko du. Baina erdiak gastatuta egoten danen. Eta ja nolabait esan da badago. Gerta garezti hau izan da petroleoa behatzen, petroleo txarrena da horitzen da. Eta petroleoa da planeta honek daukan energia konzentraturik importantea. Eta milioika urteko altxorra gastatu du 150 urte. Horrez esan nahi du, seguru asko guk egiten ditugun irudikapenak iraultzen hasiko da. Osea, orain arte beti, oso modu txinkean esan da irudikatzen duen,